Ni Amaia Astarloa naiz eta ikertzailea naiz hemen Astin. Itsas ekosistemen sailean itzen do lan eta nire lana batez be itsasu gaztun eta itsasegaztien banaketa eta abundantzia patroiak aztertzean datza. Bere momentuan gustatzen jatazen gauza asko zituen biologiak, ingurumena, ekologia, animaliak eta landariak eta ere ikertze zituen eta genetika beran momentuan ere gustatzen jatan bastante eta biologiak basekan hori, Itsasoko espezialidadia edo berandutxo hau etorri zen, Ameriketan egon nintzen Erasmus bat itzen, itsas biologiako fakultadian eta hantxe uretan denbora asko pasatzen genuen, datuak hartzen eta hantxe erabakin eban hortik jutia. Tokatu zait itsasora jutia eta itsasua bai dela beti izan da gehiago oso mundu maskulinoa. Nire belaunaldia edo, esango nuke arazo handirik ez dugula topatu, bai? Baina, egia da, igual itsasoko mundua bai izan dela pixkat gogorraua, batez be, hasieran hortan lanian hasi ziren emakumientzako. Nik mundu guztia animatzen dut zientziako ogibide bat izatera edo lantzera. Nik uste gaur egun oztopoak gero eta gutxiago daudela eta irabazi edo lortu daitekena handia da, ezta? Osea, zientziatik gauza asko aldatu daitezke eta nik uste gaur egun gauza asko ditugula aldatzeko eta zientzia dela bidea.